Gabon. Bona, bera aurkezpentsu bat enbiko baita bertsolari zepeudatu da izela bezala eta santu barroret makinak gero bideotxo bat eta ipini biguta. Gure esku dago ekimena aurkeztuko gu, ordu horreleko sobran daukizua. Eta hiru bertsolari zemezez. Gabon danoi, ekintza honetan gure esku dago dinamiki jendartera zabaltzeko asmoan dator. Eta eskerra nahitzegu zemon bertoa eskolakuei emozku esan erreztasunen gaitxik. Askok ezautuko zu hau dinamiki hau, beste batzuk ez dozu hainbeste ezautuko. Hori da bata, dinamika honei buruz azalpen txikitsu bat motame. Gure esku dago, erabakitze eskubidean alde, Euskal Herrixen laneko daben dinamika bat da. Eta dinamika hau, sensibilitate desberdinek
herritarrez osatute da. Dinamika honen helburue, erabakitze eskubidean beharra, daukegun aukerie eta zilegitasune, jendarteratzie eta herritarrak aktibetie da. Guzti hau, sensibilidade desberdinen arteko indarren batuketan eta sensibilidade desberdinen arteko errespetuen oinarritxute. Dinamika hau, 3 ideatan oinarritxuko da. Lehenengue, nazio bat gazela. Bigarrena, gure etorkizune modu aske eta demokratiko erabakitzeko eskubidi daukegule. Atzena, etorkizun hori, bakarrik Euskal Herritarrok erabaki aldogule. Dinamika honen inguruan, epe laburren ekintza guariko dit. Eta ekintza esan platxua, 2014ko ekainan sortixean, ingoan bizakati izango da. Hau bizakati honen izakati honen, Durako eta Iruña batuko ituz, eta erabakitze eskubideen aldarrikapen bateko da. Eta ekintza parte hartzeko, pertsona ezberdinen atxikimendu da importantia. Eta atxikimendu honek egiteko du, jantziko hartu da, dun eta zelan egin ditzen. Eta beba izan dira, dinamika hau herritxarra zuzendu dagoela, eta nahi dagoena, parte hartzeko gure diotu da, atzizabali dauzela. Eta dauzela, hausizkan gana eta eskerri asko. Gure esku dagotik saldu benduzen loterixak, Kataluniako loterixatik, bakarrik izateko ez talako gau ez ez.
esku beste inor mendean